Baliteke Ruth eta Jose Kordoban desagertu ziren umeak aitaren familiaren etxaldean erre izana. Azterketa berri batek baieztatu du bi umeren gorpuzkinak aurkitu dituztela han, eta epaileak aintzat hartu du hipotesia. Zer moduz, Gabon guztioi, Jose Breton, umeen aita eta akusatu nagusia etxaldera eramango dute bihar ikerketa berri bat egiteko. Pako Etxeberria forentxe ezagunak bere burua eskaini zuen ikerketa hau hasteko eta hankaz gora jarri du poliziaren lana. Forentxe gipuzkoarrak Lasa eta Zabala auzian eta Salvador Allende Txileko presidentearen ehorzketan hartu zuen parte. Auzitegi Nazionaleko fiskalak ez du uste Josu Uribe Etxebarria aske uzteko baldintzak betetzen direnik. Bere txostenian dio presoren egoera ez dela terminala eta oraindik ez dela zehaztu erradioterapia jaso beharko lukeen. Edonola ere azken hitza espetxe zaintzako epaileak dauka, Jose Luis de Castrok, eta aste honetan hartuko du erabakia. Arratsaldeko albistea izan da, Kolonbiak eta Farkeko gerrilariek bakerako bidea zabaltzen duen ituna sinatu dute. Juan Manuel Santosen gobernuak Kuban sinatu du akordio bat talde armatuarekin. Negoziazioak urrian hasiko dira Oslon. Eta Sirian, bake akordioa geroz eta urrunago dagoela dirudi. Oposiziokoek armadaren helikoptero bat bota dute Damaskon. Gainera, asteburuan Daraia auzoan Al-Asaden aldekoek eginiko sarraskiak zeresana ematen jarraitzen du. Eta dirudienez, armadak Bashar al-Assad presidenteak esandakoa bete nahi du. Presidenteak azkeneraino iritseko prest dauela esan zuen, eta armadak hegoaldeko auzoak garbitu ondoren orain ekialdeko auzoak ditu jomuga. Estatu Batuetan errepublikanoek hasi dute Mitt Romney hautagai izendatzeko azken urratsa. Alderdiaren konbentzioa hasi dute Floridan. Isaac Hurakanak baldintzatu du aurreikusitako agenda. Dagoeneko 9 lagun hil dira. Se celebren o próximo 21 de outubro deste ano 2012. Goizean egin du iragarpena Alberto Núñez Feijóok Xuntako presidenteak. Galiziako hauteskundeak urriaren 21ean Euskadikoen egun berean egingo dira. Gobernu berriak aurrekontuak prestatzeko denbora izan dezan aurreratu ditu. Azken urteotako abuzturik beroenak temperatura altuekin hasi du azken astea. Oiane, noraino igo da gaur termometroa? 30 eta 35 gradu artean kokatu da termometroa txoko askotan. Hemen Zarautzen kostaldean egon arren 34 ere igo da, bada zerbait, berotik hasi dugu bai abuztuko azken astea, baina aldaketa dator bihartik aurrera lainoak eta euria, eta lainoak ikusten dituzue, hemen daude jada. 3 aste eskas falta dira zinemadirako eta gaur jakin dugu Oliver Stone zuzendari Estatu Batuarrak jasoko duela 60. urteurreneko Donostia saria. Jaialdira John Travoltarekin etorriko da Sabeix lana aurkeztera. Compra y ofrece. Ander, Atletikek gaueko 10etan Atletico Madrilen kontra dauka hitzordua. Partidu gaitza gero zurigorriek jokatuko dutena ligako lehen garaipena eskuratu nahi du gaur Atletikek Vicente Calderonen Betisen aurkako porrota haztuta. Ligako ibilbidea zuzentzeko aukera ezin hobea dute gaur lehoiek naiz eta aurkaria ez den batere aula. Aldaketarik egin barik Helsinkiren aurkako 11ako bera aterako du Marcelo Bielsak. Espainiako bueltan atxeden eguna izan dute gaur txirrendulariek. Bihartik aurrera Galiziako errepideetan ariko dira. Euskaldunak ez dira finegi ibili orain arte. Igor Anton esaterako 8. dago sailkapen nagusian. Gaur bere iritziak bildu ditugu. Gaur aurkeztu dute Donostiako bandera, kontxa ospetsua. Datorren igandean jokatuko duten lehen jardunaldia eta horren aitzinetik sailkatze estropada datorren ostegunean. Gaur traineru ugari entrenatu dira badian bertan. Horiek dira eguneko titularrak, sakondu ditzagun.